Aho bizi eta belarri prest. Ei, zer da aho bizi? Aho bizitzapa daramaten herritarrek euskaraz egingo dabe 11 egunez. Ai, aho bizi. Aho bizi da euskaraldi honetan gauzerik garrantzitsuena, hau da, aho bizi, euskera bizi, egunero bizi, euskera, danari ein euskera. Batez bere, eta hau bai, konpromiso hartu, dakinari beti euskera egiteko. Ez, eta inondik eta inora ez daitela agertu erdera. 11 egunetan hartu behar dugu konpromisoa euskera bizteko. Eta ulertzen duenari euskera utzean egingo dutxan. Hori da, aho bizi izen gehien danok, aldogunok danok. Eta belarri prest? Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noan egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueluak edo. Txapa daramaten euskeraz, entzuteko prest, egongo dira. Oso ondo. Ia, azalduko dutxut, zertan belarri prest. Ia. Belarri prest da, dino, prest zauzela euskera entzuteko. Zeugana euskera sartu deit. Beti prest euskera entzuteko. Ez bakarrik prest entzuteko, ganera eskatu egiten duzu euskera egin deitzuen zuri zeuk euskera sakonduteko, erabilteko, hori da belarri prest. Belarri prest egon euskera entzuteko beti. Bueno, argi dau. Zuek ulertuteko adibide bat ingo dugu. Ia Jonek parte hartzuten dagoen eta bion artean iten dugu adibidea, bale? Torri. Egunon. Ia, hori bat badeko zu, mesedez? Sí. ¿Tienes blanquita o bastón? Vale, igual hau gaztoin zuet. Venga. Vale. Eta gero, niantzako txazizak edo badeko zuz? ¿Tienes allí? Kikatuko dutaz? Sí. Hola, zer. Vale. Pues 2,5. Gracias. Vale. Bueno, Es que ricasco. Vale, bazkarrik asko jo. Zeuri. Ni aho bizi izango naz. Yo voy a ser belarri prest. Eta zu? Aho bizi edo belarri prest izango zara? Ni aho bizi izango naiz. Euskaldun den orori euskaraz hitz egingo diot. Eta euskaldun ez direnei ere euskara hitz egingo diet. Aukera izango dute niri esateko ez didatela ulertzen. Ni belarri prest izango naiz. Eta ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi. Ni aho bizi izango naiz. Ni aho bizi izango naiz. Eskerrik asko, euskerara okitzea egiten dut. Belarri prest izango zara zu, ezta? Bai. Eta, bueno, eta euskera ikasiko duzu, ezta? Hombre, bai. Bai, ikasi ez bakarrik. Ikasi eta erabili, Erabili!
Bai, Ados? bai, bai. Ederto, ba. Urrengo arte, agur. Venga, agur.